ondo iritzen bagatzu hasingo, vale? Bai. Bueno, ongitorri entzulete ikusliok, Txatxilipurdi elkarteko bosgarren podcast honetara, bideo podcast honetara, ze podcastean bauko ilusio bat, beste zaibatzukin ditu, baina hemen Goienako txoko honetan bosgarren aliz etorri gaz, eta gaurko honetan gonbidatu berezia ditugu betiko bezala. Eskaz junkanpora, baizik eta elkarte barruan sekuestro ditugu gonbidatuak. Iñaki Tellería eta Jon Ojea, ongitorri. Eskerrik asko. Bueno, aurkezpenak eskatzen ditugu. Esan dugu esasara sobrin jun, Txatxilipurdi elkarteko lantalean barruan aurkitzu ditugula gaurko gaian inguruan hitz egiteko kideak. Bueno, Jon, Teie, gaur landuko podcast ondan landuko gaia esiketa berdia izango da, lanildo bat, baina nahi dutzu ezagutu ero kokatu pixkat Txatxilen baitan eta lanildoren baitan, bai? Zein da Jon Ojea eta zein da Iñaki Tellería? Bueno, neu hasiko naz. Jon Ojea Txatxilipurdiko langilea da, urte luzez, bertan koordinazio orokorrian, berramestenen da besteen bat proiektutan, eta gaurko gaixakin lotuta, zer esangot, betidanik txikitatik naturan hasinaz, basarren guruan, inguru giruakin bastante lotura eukidot, itxonamonen gandik eta holan transmisioa, ez nahi beste igual, baina bai, eta betidanik sensibilizaz horrek gai honekin, orduan, Txatxilin sartu nitzenean eta apurka gaixan inguruan enpapetan fanitzen, eta gero ikasketak itxeko aukeria beukin hauen, entera honitzen 2021 urtean edo, Boske Eskuela izeneko ikastaro bat euela, eta lehenengo inauen asteburu bateko ikastaro laburra, asko gustau jaten, baso eskolako filosofia guzti hori, eta gero, anima honitzen, eta trinkotxua inauen 80 ordukoa, hor justo pandemiak arrapo guzkun erdixen, horrek be emuskun ikasteko, eta holaxe, eta gero berbain gouen Txatxilik emunduzkun bidea, ez? Bai. Bueno, bide luzia beraz Txatxilen, eta harremana naturala, eta bilatutako bai, esiketa berdiakin. Iñaki Tellería, gaixo, lehenengo aliz hemen podcast emisok, ez? Bai, lehena. Bai, honetan Goienako platuan egon dakoak, hainbatetan, desentetan, baina Txatxi podcastia, bai. Horia, jartzen dugu Txatxilipurdiko elementua, jartzen dugu eta gure egiten dugu Goienako lekutxau. Bueno, Teie, eta zure kasuan? Bai, nik, profesionalai daukizionean, o Txatxilitar horrei daukizionean, 2012 ikasturtetik elkartean bueltan nabil, sail eta proiektu ezberdinetatik paseu izanaz, urte guzti hauetan, eta bai da gisa, igual gaurko gaiara ekarritxa, pixkat elkarteko hildo berdia, osekta berdian hildoan baitan, hor 2018 garran urtean edo sartu nitzen pixkat zail edo lantaldo horretan, eta horretik bai abadie 7-8 urte, urtez urte pixkat Txatxiliko begirada berdia, osekta berdian hildo hau elikatzen nabilena. Eta gero igual pixkaiak, como Teie Iñaki Tellería pertsonalera jota, gizadanik kaletarrana zela, baina ama baserri txarra da, antzolatik dator, Zorroztarritxako baserri txik, orduen, banaz ez pixkate baserri txarraren semea. Eta, azken urtietan badabiena, pixkat bera amaren legatu hori edo sustraia, baserrian sustraia hori, pixkate utzi nahian, edo mantendu nahian. Eta gero horrez gain, esango nuke, pixka mendizalia, natursaletasun hori badauketela nire barnean urte batzutatik, eta baixe. Oso, ondo, aurkezpenak egin da, gaurko podcasten gaia hildukotza, ondo iritzen bagatzu, dala, ziketa berdean ezi lanildoa, Txatxilipurdiko lanildo ezberdinak aurkezteko, eta honetaz hausnartzeko aukera baliatu nahi izaten dugu podcast hauetan. Eta gaurko honetan, komunikazio esportitzan hildoa aurkeztu ginoanean bezala banera mendizabalekin, gaur hiruron artean agerrortzen dugun lan hildo hau nikuran hausnartu, eta gure ikusle eta entzule ulerte izen, zertan gabizen. Eta abiatzen da nik uste dute lan hildo hau, esan bezala urte deixentez, 2015 abiatu ginoan, diagnosi batetik edo hori nahiko nuke jartzea mai gainean, ez? Eta diagnosi hortan nabarmentuko alarma pizten dena da, ostras, gero eta harreman gutxio daukou naturakin, galtzen goiaz, bai harremana, bai ezagutza. Batit nozue diagnosi honekin, osarketa horrekin?
Bai, guzti zitzen dugu bat, ez? Gu bai balkartian analizi horrekin, eta, bueno, igual aipatzeko hiru lau adibide, ez? Asaltzia batetik, Arrasateko kasuan kokatzen bagara, oso adibide simple bat, ez? Izango litzak hartzia ortofoto bat, Arrasateko ortofotoa idea satelite bidez iten dien, ez? Eremu lurzel baten arraskisak, eta ikustia, adibidez 1960 hamarkadako Arrasateko ortofoto bat, edo gaur egungo, ez? 2020 hamarkadakoa. Eta hor oso nabarixea da, ez? Zelan herriko eraztun urbanua laukoiztu indan, edo boskoiztu indan, ez? Azken 50 urteetan, eta horrek zuzenean zer dakar, norbanakotik edo herritarrean gandik, naturguneak urriño egotia, ez lehen, oindala 70 urteko ortofoto horretan, segurazki arrasatar gehienek minuturu oso gutxitara eukiko zeren ja naturgune potente batez, eta gaur da eguna, segun zeusotan bizizaren, o Arrasateko segunetan bizizaren, igual 10-15 minutu eman barretxuzula oinezian, lehenengo naturgune potente batera iristeko, hori adidez, adibide oso garri bat, irinintzan emandan evoluzioa. Eta ez da inbat ere mutan, lan esparrura juten bagara, lan munduak azken urteetan eukidagoen evoluzioa dala eta, hor, fabriketara jodogu, bulegoetara jodogu, orduen gure lan jarduera batez ere, ere mutxetan, emuten da gisa badauzela, lan jardunako, lan postuak naturgunietan itzen dienak, edo lore zaintzak, kale mantenmenduetan, edo espaziorik iten dienak, baina igual gehiengoa baiko gatzen da, ere mutxetan, fabrika, bulego, testu guruan, orduan behor beste aldentze bat eman da, beste adibida jartzeatik, aixialdian. Aixialdi ereduak behartu dau bilakera bat, evoluzio bat urte hauetan, eta, adibidez, aixialdian egiten dugun ardatz garrantzitsua dan kirol jarduerak, ez? Kirol jarduera asko ere mutxetan itzen ditugu, ez? Jone gimnasio diator hor. Itzen ditugu, adibidez. Azkenean dago honen parte, ez? Igual pizkatel gura, bentsa jabe izatea horrenaz. Nire lehen pertsonian hitz egiten. Gisa badakula joera hori, ez? Kirol jarduerak kirol derizetan, edo kirolako kitu da dauzen espazioetan iteko, edo kultura bera, igual antzoki edo areto batera goiaz, eta ere morrek itxiak die, edo, taberna, gure giroan horren apresiatua dan txikiteua edo poteua taberna giroan iten dugu, orduan, aixialdi ereduan ere mutxiekiko joera bat eman da. Eta laugarren bat daukot. Bota, prestatu da etorriak. Garo, izeko inspirazioan etorri jatena da, mugikortasun edo garraio eredua, zela aldatu dan bebai azken 50 urtietan, lehen igual, herriko ekosistema horretan mugitzen ziren, eta desplazamenduak txikinoak ziren, eta asko oinez egingo ziren, oin oso komuna da, ondoko herrian lan egitea, edo ondoko eskualdean egitea, edo probintziako hiriburuan lan egitea, edo ikastea. Orduen egunerokotasunean itzen ditugun transito horrek, askoz kilometro gehiago ematen ditugu, eta osoikoa da, egunero ordu bat edo bi transizioan emutea, eta distantzia handiak dienez, kasu askotan transizio horrek, edo garraio publikoan emuten dira, edo garraio pribatuan ematen dira, eta ere mutxietan dira, ematen ditugun transito horrek, orduen, guzti honen ondorioz niustu nahiko nabarmena da esaldentze bat eman dela. Alentze bat hor da, eta esagutza aldetik esango nuke, Ni usteot nire aitona monek harreman gehiago zeukela, esan duzun faktore ezberdinagatik, gertu zeukelako, baina esagutza bai galtzen junga sensazioa zeukuru eta badauko, dala. Nik ez dut ezagutzen txori, intsektu, landare, izenak adibidez, ez dakit. Hori beba dagoela, uste duzu, ezagutza galdu dagoela, naturan ezagutza galdu dagoela, harremanekin batera. Nik esango nauke azkenean ezagutza, gertutasunak ekartotzula ezagutzia eta ezagutza horrek konfiantzia, eta hor zelabait gertu bizidozuna eta egunerokotasunean bizidozun horrek ekartotzu transmisiorako beharra. Aldiz jendarte eredua, argudioz berdinengatik industrializazioa, beste sektore batzutarako hurbilpena, evoluzioa, arrazio ezberdinengatik urrunduin da hortik, orduan horrek ekarri dagoena izen da ez ezagutza bat, eta igual transmisio horren beharra eukitzia, igual nik askotan aitxonamonei igual ez hainbeste, baina gurasuei bai entzun izen dutziet zetako jakin biozu, igual hortuko gauzak edo zuaitzen izenak eta galdetu izen dutenian, zetako biozu hori ume ikesi, eskolan ikesiko zu ikesi biozun gauzak eta garrantziak endu jako labe bai,
fokua. Ez dugu epatu baina hezkuntza bai aldendu da naturatik. Bai. Gero eta hezkuntza eta esango nuke ja gure gero ingo berba, baina gure aisialdi zerbitzuak bai aldendu dela naturatik, ez? Bai. Bueno, diagnosi honen baitzan, egoera honen argazki bat eginda, oindela urte 10 urte, txatxilien baitan bai, jarri joan fokua, bale. Hau gertatzen da, nahi dugu ni buelta datemo, nahi dugu zau, pixkat gure buruai begiratu bai zertan gabiltzan, zela gerturatu alko ginaken naturara gehiago, eta hor zabaldu ginoan esan bezala berdean ez lan hildoa, guk pesagoski bestein bat eragilek eta bestein bat eskuntzara ekin daen bezala, guk martxa jarri ginoan hori ez. Eta horretarako, beste hildotan indun bezala, liburu bat ekarri ginoan euskerara, horretan ardatza dalako hizkuntza ez, gure lanian, berdean ezi liburua, Ike Freirerena, aurrak naturara hurbiltzeko ideiak. Zaitxik hau, eta ondatik zela tiren ginoan. Kontu aldozko zue? Bai, egitxa da, liburu hau aukeratu zala, ni momentu hortan ez ninguen elkartean igual, ez, eta ez dakit zergatik aukeratu zan liburu hau, baina egitxa da, liburu laburra dala, erreixa dala, gonbidapena itxen dauela argazki bat, beharrena, ez, ze modu egon leizken naturara hurbiltzeko aurrekin, basela baita guk momentu hortan nik uste dut geuken kezka hori, eta etzala guria bakarrik, ez, gero igual komentauko, baina bat zatorrela badauela olatutxo bat, ez, Europa mailan, Espainia Estatu mailan bebai, igual ez oso handixa garai hortan, baina, apurka hoien hain jarra hartzen, gure kezka berreinetik ebilen gentiana, ez? Eta orduen, pezo jakune egokixa zala, eta nik uste eskusa bat bebai, ez? Aldiberien euskerara ekartziak gure aletxua bebai, ez? Euskera elkarte garen nenien, da aurren iria osteko liburu bat zan, eta bestetik pixkat ziketa berdea ekartzen. Aitzakia bat barrura behiratzeko eta ikusteko orte zertan gabiz, eta bestaldeatetik aitzakia bat gauza berriak martxan jartzeko, hildo berri bati hasiera emateko, ez? Bai. Claro, eta uzela, oso ondo dago, liburuak euskaratzen dozu, ekartzen dozu, baina, honek ero erai bat eukin nahi badau benetan zure lan esparruan da eta inguruan, eskatzen da, osnarketa bat egitea, ez? Zertan, zela egiten du bau, txatxilitik. Lan hil dauzela lurreratzen du gure lanian, eguneroko lanian. Nik esango nauke, hemen ingauela apur bat, bi gauza ez, igual batetik, lanien genbitzen arluetan, ero izen zerbitzuetan, ero gure, egitasmo propioetan, pixkat, txipori nola ingeiken, nora eraldatu geinkien hori, eta gero bestetik igual, espresuki ziketa berdea, edo naturara hurbiltzeko, sortu geinkien, igual egitasmo berrixak edo, pentsau ez, eta hori, igual esan momentuan ingauen autua, baina pixkanaka sortzen fangarena, 10 urte honetan. Eta igual, azteko etxe barrura, ez, etxe barruko zerbitzuta egitasmoak eraldatzea, egisa da egunerokotasunien, ludotekak, ez, aztetxokoak die egunero lanien gauzenak aurretan erabiekin, familixekin, eta nik uste hor, batetik igual formatzia edo pixkat kontzientzia hori elkartean ez izetia biero irun pajeua, baizik eta igual danok partekatzen gendun behar bat izetia, orduan nik uste hor ingo zala, zela izketaldi asko, hausnarketak, zitzaiekin, eta gero aldiberian, badibez, ludoteketan, igual analizi bat, iten zana, barne espazioak, arrasate bera, herria, ingurunea kokatu, mapeuak, nundoze naturguneak, joeten gara, ez gara joaten, zergatik, aurrei euri galdetu, bai bat. Ze material daukogun, bai, ez? Hori da, igual ez, garai baten ez, akogoratzen, 80. hamarkadan bizi eta jaixo gitzen aurrak, danazan plastikua, kolorin kolorau, super, kolore deigarriak, eta horbe saiatu gitzen, apurka, besta ez da greenwashing bat olan itia, plastiko dana bota, eta hori beza ez dugu bultzatzen, baina bai zala, erabili leizken materialak plastikozkoak izan arren erabiliko ditugu, ze hori bada, natura zaintzeko modu bat, baina demagun sortuko ditugun, erosiko ditugun material berrixak, hori izetia elementu naturalez osatutakoak, koloriak pixka zaintzia, gero horrek badaukolako osasunien impactu bat. Horrek sortu zeban, gure lana berraztertu eta ikusteko aitzaki bat, sortu zuzkun honek. Baina honetaz gain, eta segurazki hondikan falta jako gauza bide luzea egiteko,
Bai. Hor dago udalekuena, bai dela gure isla naturakin harreman zuzena etengo eukia bena, eta bizkat oso natura dana. Baina honetaz gain, sortu ginoan bebai, sortu ziren, jungaz poliki sortzen, egitasmo bereziak lanketa lanildo honen baitan, ez? Zeintzuk zela... Bai, hor bat ditxugolako bildumatxo bat, ez? Dako batetik naturan jolasean, dela igual ibilbide luzena egin dagoena. Hor dago, ez da ikusten da, hori? Naturan jolasean kartela. Hor dago, naturan jolaseaneko batzordeko gurasoen semalabakin jako... Bai, gurasoen, batzordeko gurasoen, hainbat gurasoz batzorrean gurekin da, gure semalabakin jako artelan ederrak eta ondo gordaitzen ditxuguna presio handiz. Aurtengo gaina 10 izen, ez da? Bai, hori da, bai, esan duten bezala, hori, 10 urte ja ibilbide luzea dukon egitasmoa da, esan gaiken nahi harrizan desente sustraituta dauena. Urtez urte, nik uste gero eta jende gehiago batzen dauena, eta bai denboran edo ekintza gero eta programak eta zabalagoa daukona, gure ustez. Eta bai, hortengo edizioa berezizia izan da, azken baten asegitzen, eta pixkate Severon kokatu ginen ekintza hori, eta nola helburua esan gaur egungo Severo alderatzea 1995ko Severokin, ez? Orduko Severok mitze goratzen dugunok edo 42 zuaitz zeuzkan, eta gero bi olako jardin handi, eta horren gugak 6 zuaitz ditu, ez? Orduan ikusi ginen bazala igual bastante simbolikoa eta ikusi arrasa aldaketia ez, eta orduan bertan Severoa joan gitzen, bertako zuaitzei bat txorko edo lorontzia hondixoak insotzagun, eta zehatu ginen plazan bertan zuaitz gehiago marrasten lurrien, ez? Modu kolektiboan, danon artien, 100 bat pertsona egongitzen, ez? Noraiteko artelan edo performance hori egiten, eta gero jarri genitxun, ez? Lehengo iraganeko arraskiak eta gorregunguak eta holan. Orduan, pixka berbaga izatea, ez? Alde sarrian, erdialdian, urbanizazio berri zein zanean, aldu izan. Ezkenean badauka, lanildoak badauka bai berreskuratzetik eta natura balioa jartzetik, baina badauka bai aldatzaietik, aldarrikatzaietik bai, ez? Hau da, beti esaten duna, ez? Norantza bat dauka jendartea, guaz norantza hori zalantzan jartzera eta ikustera, ez? Eta adibide izan da, hasieran aipatu dugun diagnosio hori, eta gero holako ekintzetan, ez? Orden hori izan aurtengo lehenko ekintza, oso berizia izan zana, eta gero bigarrena izan zen zapatuen, eta hor bai Monte Azpitik hasita San Cristobalera arte, jinkana moduko bat egin ginun, un herritar bertatu ziren, geixena familia formatuan edo, familia giruan, eta talde txotan banatu genitxun, 6-7 pertsonako talde txotan, eta jarri, bi erronk eukien, batetik jaso genitxun mobil danak eta ordulari danak, orduen, pixkat offline esperientzia bat izateko asmoz, eta aldi berian esan zio, oin dakotzue San Cristola iristeko ordu, eta orduen zuek jakin, zela orientau, ordulari eta erlojua gabe, berze teknika edo intuizio aktibatzen dituzuen, gora ordu eta orden barru iristeko hori izan lehenko probia. Eta bigarrena esan talde bakoitza jamazotzagun olako taulatxoak, eta taula horretan eusen bidian ziar aurkituko zituzten espezie ezberdinak, ez? Izan like belarrak, zuaitza, lora, landarak, eta animaliak, orno gabeak eta orno dunak. Orduan joan barzien bidian ziar, detektatzen, ez? Piskat alfabetizazio berdea helburu, ez? Lehen esan duguna, ez? Alfabetizazio berdea, naturalen ez ezagutza horrei, pixkat alternatiba edo ere ikitzeko, fansien bidian ziar, horre usen espeziak identifikatzen, eta taula horretan klik hori jartzen, eta gero motxilatxoan espezie horren, ostuak edo jasotzen. Eta izan zen oso politxe zen, porque behin gora heldu ginean San Cristobaleko ermitara, borobila hondizan jarri ditzen, pertsonak, eta hasi ditzen, danon artean partekatzen zenbat espezie topatu genitxun, da 50 espezietik gora, zuaitz, lora, landara, belar, animali aztarnea, eta danetik, oso ekosistema aberatza dauko Montorronen barna, eta pixkat hori maigaineratzea, eta horren kontzientzia hartzia izan zen horren helburua, eta posigatu ditzen emaitzaken. Bai, hoxen da podcastunen helburu, olako ekintzei jartzea atzian nuki aldaben helburu eta ausnarketak, ez? Esan bezala, naturan jolasean 10 urte, baina urte batzuk bai, bagabiz, eta jende asko pentsako, ze pintatzen da Txatxilipur elkarteak, erreka usolanean antolatzen, edo motor gisa hor, ez? Ze arrazoi dago hor, ez da, aizean elkartea, ze iten dago, ez? Hori kokatu
dela hemen, ez? Vale. Bai, hori da, bai, egitas motxo hau, bueno, bintzete igual eskualdeko perspektiban egisa bergaran urte desentez jardun da bela iten, bueno, igual Txatxili azken 3 urteetan sartu da honetan, ordan igual berritxoa da guretzako, bai zehatu gara eskualde palanka emuten, edo eskualde izan emuten, azken 3 urteetan, da ustot elkartia horretan bastante estrategikoa izan dela, eta, bueno, oso ekimen politxa da, azkenean, xerion 7 pertsonak hartzen dugu parte eskualdian, arrasaten Bernuniruen bueltan ibiltzen gara, orokorrean oso familia uste dugu dara ekintza eta adin artekoa izan likela guztiz, baina, bueno, momentuz, arrasaten igual behidoko familia giroko kutsua, baina, bueno, adintarte guztiak die ongi etorriak, eta honen bitartez edan bilatzen duguna, batetik auzolanan ideia berreskuratzia, eta gero bestetik, gure eskualdeko ibaiekiko emandan deskonexio hori nolabait, berreskuratzea bai, ez? Eta ibaiakin berra dizkidetzea, berriz hurbiltzea, ibaia berriz ezagutzia, eta bai zaintzeko kontzientzia hori garatzea, ez? Porque azken hamarkadetan gure eskualdeko ibaiekin oso zaintzaiak esala izan, orduan, eta askotan ezagutzen den hori hobeto zaintzen da, ez? Orduan, pixkat, asmoiekin sartu ginen. Eta bai, bi ekimenak baduke beste, komunia duken beste kontua dela, ez duela bakarrik egiten, hau dela bai naturan jolasan eta bai herriko auzolana ez duka logikarik, ez balin bada egitea eragi ezberdin arteko elkarlanakin eta herri ikuspegi horrekin, ez? Herri saretze horrekin, ez? Hori da. Eta herriko auzolanean bai alaxen gertatzen da, eragiletan organako ezberdin elkarlana dago oinarri zen, ez? Gu parte hartzen dugu, modu aktibo batean, motor gisa kasu batzutan, baina hor dago saretze horren alegina, ez? Hori da. Bueno, bi ekimen adibide gisa, lanildoren adibide gisa, beste hainbat euki halko ginuzken, jarri halko ginuzken mai gaina, baina ondo ditzen batzea aurrera ingo, ez? Ederto. Putzuetan plastik imena mutu ez dagoa kontatzeko, putzuetan salto diteko, ez dago putzu bat hemen salto diteko, edo alfabetizazioan berbetan kale natura, ez? Nola kaleko bedartsuak identifikatzeko saiakera hori minuna, badare batzuk. Bai. Behan ditzen batzue, aurrera itxen du, eta esan bezala hau da gure lanildo bat, baina hau ez da gugan dizortu, noski, hainbat eta hainbat esperientzia ezagutu eta dauzko inguruan, eta oso gertu bai, ez? Lanildo berdean ezi lanildoanak, edo eziketa berdeanak. Batu matoran agarrenduko zinuten, ero egiturtze batzue... Bai, hainbat adibide badauzkagu ez. Batetik bai ikusten dugu azken urtietan, azken 5 urtietan, hezkuntza formalaren eremuan urratz potentiak egin diela, ez? Naturala berriz hurbiltzeko helburu horrekin, eta horren adibide da, zelan azken urtietan, ez bakarrik arrasaten, sino Euskal Herriko herri askotan, ikastetxetako jolaslekuak eraldatzeeko apustuak egin dituzten, eta igual ontxarte, asfaltoz eta lautada eta biporteria eta bikanazta zituzten jolaslekoen, horiek, anitza bai dien, ez? Eta igual, eremu baten mantendu dituzte, saskibaloi eta porteria horrek, baina beste eremu batzutan sartu dituzte, ez? Nola egiteko, natur elementuak, natur egiturak, eta nola egiteko bernaturalizazio bat egonda jolastoki askotan, eta hori norantza positiboan ikusten dugun urratsak dira. Eta horrez gain, hezkuntza formalakin jarraitzuta ikusten dugu, euren asteroko metodologia edo ordutegi edo sistema horietan naturala hurbiltzeko aitzakia gehiago sortu dituztela, astean behin, ostial goizak demagun, naturala hurbilduz, goiz osua naturan emanaz, eta hori asteroko rutinan txartatuz, ez? Eta horrego ikusten dugu, zela urratz positiboak eta nahiko garrantzitsuak. Eta gero baso eskolen ereduak, goizetako baso eskolak, atzaldetako baso eskolak, gero eta oikoagoak die eskualde ezberdinetan, Euskal Herrian ziar, eta doiaz poliki txikinak die, eskola txikinak die, baina gero eta saretu hau dauz, edo toki jautan dauzela, eluitzen jaku. Hezkuntza komunitatean igual badago, ostras, lehen aipatun diagnosi hori egina, eta badago zela egin aldau, eta badako onurak, ez? Naturala gerturatzea dauzela onuren horren kontzientzia badagola esango nuke, nahiz eta hondikan kostatzen jakun. Kostatzen jakun, inertzia, ez? Ez bakarrik hezkuntza esparruan, honeko bizitzan, ez? Bai aizialdean, bai hortan, ez? Bueno, hau zen, segurazki adi hon beharkoaz, eta hortan gare bai, inguruan daren esperientziak, ez? Eta igual podcasten dut tira egin da, egunen baten elkartuak dituen batzuk, ez? Beste esperientzia batzuk, segurazki ondoko herrizetan darelako, edo ondoko eragiletan darelako lako esperientziak, ez?
Vale, eta lehen aipatun beste gaitxo bat ineko notzan tira egitea, karo, honek, eta aipatu duzun diagnosi hori egin da, nola gure herriak alatu dien, honek eraldatzeko eragiten duzku, ez bakarrik gure ingurua, bezik eta jotea beste ate batzuk bai, dela, adibidez, irigintza eredua esalantzan jartzea ere, ez? Agian gure esparrutik, jendartean agian ez dagoela oso baloratu dela izialdi ezitzaren esparrutik, irigintzako atea jota elkarlanean zerbait egin aldugu hori bueltat emateko, eta segurazki badago beste tendentzioa irigintza berdeago baten aldeko, ez? Badago hori, bai. Bai, justo gainera oin arrasaten, ez, azkenengo hilabetietan, azpiegitura berdeen inguruko, ez, galdeketak, diagnostikoa, hor badabile enpresatxo bat, udalakin batera lanian, eta egisa da gube parte hartzen dugula, Txatxilipurdi moduan, beste proiektu baten bagabitz bebai plaza bizi, bebai daukona... Beste podcast bat. Nahiko, naturak ime badaukuna kontaktua, eta horre pixkate hori zan asmoa, ero bentsat nik bai sentiru nagoela parte hartu gendunon artean, eta zein, eurak bebai, bultzatez apienak pixkate galdeketak itxia, eta hori ez, zelabait irigintza eredua zalantzan jartia, ez? Eta zelako errekak ditugu, zelako kaleak ditugu, ez? Hormigoiz jositxako plazakiteko tendentzia ikaragarrisa emunzan, eta ondion be, pixkat teieke komentau dauen seberoko adibidea ekarritxa, ez? Egisa da, 95ko seberoko argazkixak ikusitxa errepidia pasatzezala bertatik, eta igual hor peatonalizazioan alde, eta igual, ez? Herritarrak zelabait oinezkoen aldeko apustuak, igual badaroioela urte batzuk, baina berdetu, ez, natura ekarri biharrian, dana asfaltoz eta hormigoiz josi gendun, eta naiz 95ean kotxea pasauko zan bertatik, eta ez dut horren aldeko autua egiten bez, baina 52 zuaitz zeusen, ez, eta, igual bai da adibide txiki, baina nahiko esanguratxu bat, orduan, galdeketa honeitan horren alde egiten gendun, ez? Errekak biztaratzea, ze arrasaten errekaren parte haundi bat ez da ikusten, ez? Eta gainetik errepidia sortu dugu, pasatzen gara, ez dakigu hor erreka dauen ipez. Lehen lotzen mote zeban, ez? Errekak. Erreka zan zaborteri, ez la irudikatzen zan. Zikina, gu zikindua. Oin igual, ez? Balioan jarri nahi da. Eta ero, ez da egin naturak molestatzen dozku zikina da, edo zaindu behar da, edo mantendu behar da, eta ez dakit, horrek badauka eragina, eraukiko zan eragina papatean dana desagertzeko. Bai, nik uste dut azkenien, natura bizia da, ez? Natura aldakorra da, eta bertan bizitza dau, eta bedarrak benta jaitzen daue, xomorruak dauz, ez dienak oso atxekinak, ze igual ziztatu itxen duzkue, edo... Gure esan, egisa bai, gure komodidadia eta egunerokotasuneko errestasun, erosotasun bizitza askar horretan, natura ez dator bat, ez? Naturak daukon erritmoa, berez guk, pertsona moduan beba daukoguna, baina igual ahaztu itxe jakuna. Atzien lagado gure ritmoa. Bai, eta holan, ez, gero gimnasiotan entzerretan gare, ordu betez korrika itxen eta holako gauzak, bai. Baina, azkenian nik uste dut oreka bat bilatzea dela, ez, eta pixkanaka be, igual, batzun eta tendentzia batzu esker, hori irigintzak, eta ez, jendartia be, nik uste dut badabiela, mentzat jendartian parte bat badabiela horruntz kontzientziatzen, ez? Herritxa pentsatzerako orduan, pentsatzea, ostras, maipatu esun, ez? Zenba denbora behar du naturgune batera gerturatzeko, naturgune bat ez gozatzeko, edo naturgune bat bizitzeko, ez? Horrek herritxa pentsatzerako orduan izan galdera klabe bat. Gero aldaketa klimatikoak izartzen balin bagaz, eta ez babesgune klimatikoekin eta itzal naturalak eskaintzen dozkuen aukera zenbat gutxitu duen hori, bai, badara hausnarketa politxak hor. Honekin lotuta, Txatxilipurdi aurreko podcasteren zinemen oinarriko lagunak, eta lalil dozoa da ez, irigintza eredua, herri zitzeian ikuspegitik, eta haue sartuta ez natura erumen hori. Horako hausnarketa badarela, eta segurazki bat iten dabela gure eguneroko praktikikin ere. Zenbat kostatzako guri urtetzia lutekatik aurrekin naturgune batera. Zenbat beldur dauzko, zenbat zeritxasun dauzko, zela hain aldotza horri, bai, ez? Ni beldurren gaia iritze jate dala
gai oso interesgarria. Ez da, motza, esan bat, baina ez egixe da, claro, ez ezagut naturakiko ez ezagutza orokortu bat daukogun honektan, askotan ez ezagutzari beldurra dutzagula, eta hor badu termino bat naturafobia daitzen dana, ez? Horrek, zu natura elementua, natura espezialak ez baitzuzu identifikatzen, ez baitzuzu ezagutzen, ez bakitzu, arriskutua dien, ez dien bestia, askotan ez ezagutza hortatik, nolaiteko baldistantzia bendu bat, edo babes mekanismo batzuk sortu lehizk, ez? Horren, argi da, natura oso testu inguru ez, anitza da, eta argi da momentu batzutan prebentzio horrexak hartu dela, oda nalakoa, baina irutzen jaku naturia gune babes gune bat behizalikela, eta ondo ezagututa elementuak oso errez mugitu zeikela bertan, ez, eta irutzen jaku dauen beldurra ala, benetan, igual izan barko zana, baina handiagoa, ez, hori. Bai, dare beldurra ezberdinak, ez? Natura ez ezagutza sortu dauzkun beldurra, eta ero dare sortu ditugun beldurrak. Ez da naturafobia hori da. Beti danik ez ikindu, ez gerturatu, ez jogolastu lokatzakin, ez busti, ez busti horrek badauke sortzen da gure baitan, sortzen dauzke hori bat, ez? Aldentzeko hori bat, eta askoz berosu gugare, une lau, lixo, gogor, incluso koltxoto alima asko sobeto, ez? Eta natura, hor baduko beldur batzuk, bai. Aski ikuspegi zitzaile batetik, landu behar zirekoak. Edo arriskuan kontua, bai, ez? Arriskua eta jolasan arteko harremana marabillosoa iruditzen duen bajat, arriskua natura eta jolasan arteko iruko hori da, ez? Oso gai poli bat, bai. Zuaitu bat ere igotzen ikusten duenean aur bat, ze urtetzen jaku gure ikuspegi heldu zaintzaile babestai batetik. Eta guraso bezala, edo zitzaile bezala, edo irakasle bezala zela bizi dugu hori, ez? Hor dago, bai... Segurazki gure eguneko lanean behitu aldogu, hori, ez? Luketekadatik, edo... Bai. Bai, azkenian hori kriston gaixa da, ez? Ertzpile bat euki alditzu eta egisa da, apurka lantzen dan zehose dala, eta segurazki indela 10 urteko oingo bezitzaile batek ludotekan landu dauena, eta hartu dauen kontzientziatik, oindela 10 urte esango zotana, jeitsi hortik, ez igorra, igual oin saiatzen da beste modu batera egiten, nik uste lantzen dan zehose dala, baina berez natura eta jolasa beti gondi oso konektauta, ez? Eta espazio naturalak naturaletan ezi eta hazi azten dien jendartiak, ez? Igual, ez dakite undiokan, ez? Ez dakite Amazonasen edo dauzen tribuak eta holan, jolasez ikasten dau, ez dut uste inok erakusten dutzienik eurak egunerokotasunean behar dituzten kontuak, ez? Igual momentu puntualetan baina egunerokotasunean inaz, probauaz, eroriaz, min hartuaz be ikasten da. Horrek ez dago esan nahi, oin dana hankasgora jarri biogenik, baina kontzientzia apur bat hartzia, eta igual, beldur horrein aurrean prebentzio neurri batzuk hartuta, zuhaitz bat edo parke bat edo naturgune bat, jolas elementu oso natural eta oso berezkoa izen lehik, ez? Behaketa batekin eta ez dakit, instrukzio minimo batzuk eta araun minimo batzuk markautan norberan, ez? Ezitzaian segurtasuna eta lasaitasuna bermatzeko, nik uste dut oso naturguneak diela jolas parke idealenak. Naturak eskintzen da jolaserako aukera aberatzena, hori ikertuta eta hori garbi dago, ez? Kontua guk zela bizi dugun hori. Bai. Eta hor dago beste gai bat, eta igualmentik urtetzen da dela segurazki eskuntza proiektutan beldurrak, ez da horren beste mina hartzeko edo umeak aurrak bustitzeko zikintzeko beldurrak eduki aldogunak edo aurrak edukara bezik eta horrek eduki den ondorioak, ez? Horretik garrantzitsua danak bat joatea. Hau da, familiak, eskuntza proiektua, ez? Danak hildo berdean joatea, horregatik olako gauzeta zitzeiteko beharra, ez? Bai, dudabarik. Adibidez, ikintzian errezkonponduleik, ekipamendu bat eskuratzea proposa, ez? Praka propos batzuk eta zapatia propos batzuk eta horrekin
Bai, danak dauko bere, ez dakit konponbide edo zelabait ero aurreikusi aldana kontua da hori. Nik uste Landerrek esan dagoena, hildo berdinetik joaten bagare danok eta kontzientziatzen bagara, benetan hori ona dala, onuragarrisa dala, naturala dala eta berezkoa dala, azkenean erresa hau izango da, zitzaiak bez, zikintzia, baina etortzen bada aurra bere soineko berrixenakin, bere gurasoak ez dauelako hori ikusi edo entzun, guraso bilarako ez dalako etorri eta bar, sortu aldotzun, beldurra, edo... Segurtasun hori entzate ukitzea garbi danok ez, adibezu alekuen edo ludoteka baten ezin du loke zikintzeko beldurra, hortara goiaz. Goiaz zikintzea, goiaz experimentatzea, frogatzea, goiaz ariketan natureken harreman gehiago ukitzera, onuragarri dalako, pertsonentzako, aurrentzako, guretako, ez? Ez que hor gainera, pasetan da, zer superkuriosua, ez, eta da hori, ja, aurrak be, aur batzuk, ez da biela nahi, ez zikintzia, ez ikutzia, ez bustitzia, eta ez dut nahi, eta ez ikusten dituzu gainera, eurai be, emutetziela, eta ulertzen dut, danok ezberdina garela, eta batzuk igual, berezko, esesko hori eukiko da biela. Baina, ja, generalizagoa da nien, eta ikusten dozunean, nik uste dut, dala kriston kutsadura, ez? Ze ikusten da, igual, azarretzen danean, bronkia botaten dutzi, zikintzen danean, igual, bronkia bota aldotziela, edo horrek ondorio negatibo batzuk karri aldauela, ordan zuzenian hori ez dauingo. Eta gero igual oso urrinera fatia da, baina zikintzen ez danak, experimentatzen, inguru giruakin kontaktuan ez egotiak, badaz frogak bai esaten da bienak horrek, gero gaixotasunekin eta alergiekin eta ez, zelabait gorputza esposu immunizatzen elementu guzti horreitara ahuldu itxentzara, ez, horre zelabait laino hartien eukitko genitxuen moruen aurrak, eta eta gu geu, ez, pixkat mamotu moruen itxen gare. Horren kontra beharko dugu, eta horren beharkoaz ez mamotzera. Ez da erreza, baina. Horitera, ez? Zikintzera, guztitzera. Guztiz konbentzerutan hauni. Bueno, pixeta aurkeztu dugu hildo orokorra, zertan norbaitik entzuten malima, igual ulertuko dago, ez? Zergaitik saiakera horrek, eludotekatik juteko naturgunetara, edo zergaitik dagoen Txatxilipurdi erreka hausolanean, edo zergaitik naturan jolasean bezalako ekimenak sustatzen eta martxan jartzen, ez? Aurrera begira, zer egin aldugu, jarraitu honekin, zingo dugu, mendik aurrera. Aurra begira, nik uste bidea jarraitzeko jarrera eukitxia, experimentatzen jarraitzeko, harri dago, mantenduko dugula naturan jolasean, mantenduko dugula erreka garbik eta usolanan ekimena, saiatuko dela ludoteka, gazteleku, udalekutan, neurrisak eta metodoak abiatzen, naturak eta naturakin interasinua presentzia eukitxeko, eta hori aragotzeko. Eta bero baduko hor, bai guztoko jakun, ez da baso eskola edo baso ludoteka formatuko proiektua abiatzia, iazko udan saiakera bat egin ginen, usteeko azkeneko gaztien, baina gisa da, igual data proposenak beziela, eta azkenean ezin izan zauen egitasumak aurre egin, baina gure proposena edo pixkat spoiler bezala edo, bai guro aurreratu, uda ostean, horrego ikasturtean zer, gura dugula, nola batzaldeko baso eskolan formatuko, proiektu bat edo eskaintza bat martxan jarri. Baso ludoteka izango litzake? Bai, hori da. Hondikan, forma emuteko dauko, hemendik eta abuztura arte, forma emuteko dauko, eta gero iraia aurrean asmoa bai da hori plazaratzea, aukera hori herrira, eta ikusimiko ia zerako erantzuna jasotzen dagoen, aurren familien aldetik, eta hoxe da igual urrengo urratza edo esperimentua daukoguna pixkat mai gainean, astero olako eskaintza espezifiko bat egitea, gaina ikusitza arrasaten bezalako naturrunia gauzen, Santa Barbara dau, Monterron dau, San Cristobal dau, Kurtze Txiki, Ziorrako Balkoia, Etxezarreta, segura eski beste podcast baten landu beharko ginukena zan, presgare guraso familio, gure semalaba denbora galtzera naturan jolasten. Hori zago da gaia, honeko podcast alaterako, gaiziel eredua eta gure produktibismo zentzugabe hau, mendoko gure horrekin, bale? Horrela behira beste hildoren bat, beste zerbait ikusten duzuna, jarraitze honekin bai, baina, aliantzak topatzea ere beste esperientzietara bai irekita egotea, ez? Askotan sartzen gaz geurea, baina ondoko herrian, ondoko eragilean da bizte absoluta berdinakin eta bizte antzeko kontuekin eta paje berdinekin.
Bai, nik uste dute gau super irekita gazela eta adi egoten garela dauku nik uste dut tendentzia eta jakitun gara bere denporan elgoi barren inziela, arrasaten be, hezkuntza formalian badabitze olako, ekimenetan eta, badauz, ez gara gu bakarrak pixka kontrakorriente goiazenak, orduan, jarraitzuko dugu adi, aliantzak sortzeko eta elkarlanean aritzeko superpres beti, eta momentuz berrixa holan jarraitzuko beste danakin, eta berrixa solu duteka martxan jartzea hau azkenean. Osondo, spoiler horrekin gelitzen gaz, eta zaiatzen gaz, beste podcast baten honi tira egiten, nahi iruditzen majatzue. Edarto. Bale, hemen amaitzen dugu gure gaurko podcasta, ondo iruditzen majatzue. Peru, zenba denbora goiaz? 20 minutu. Osondo. Hortxe. 20 minutu beraz, Oikoa da, eskatzea abesti bat, edo zerbait, izteko podcasta. Zer entzungo dugu. Ez dugu zer ikusi gaiakin, eta zentzuten gara eta zer nahi dugu entzutea. Zer entzungo dugu? Bidelaporrak, adibidez? Osondo, eta abestiren bat, zehazki? Bai, aturri... Ez da prestatuta, Azkenengo, jita edo geixen entzuten dana Spotifyen aturri, uste aturri deitzen dela. Osondo. Bala, Peru konekin emongo dutzea itxiera podcastai. Ezker asko Peru, ezker asko Bikote, bonatortzearen, eta hori urten diela hainbat aritxo, bat ireiteko, eta beste hausnarketa momentu batzuk albidetzeko. Ezker asko eta animo. Ezker asko lo. Gaztetatik inaran